Tenerife, Sevilla, Mallorca, toki horreian egonda edo egongo da datozen hilabetietan gure gaurko bide laguna. Eta ez negu girotik ies inguran toki epeletara joan gura izan dagoelako, baizik eta toki horreiteko agertokixetara igo dalako. Aitor Garitano, tenor bergararrakin gauz gaurko honetan. Aitor, kaixo? Kaixo. Aitor, esan dugu geratu barik, zabitzela hilabete honeian, geratu barik horren bila fanzaielako, hola suertau dalako? Bueno, nik uste dut holako gauza suertau bitzen dira, ez? Normalian, bai, nire kasuan, uste dut gainera normalian, kantatzen hasi nintzanetik, bintzat musikenen sartu nintzanetik kantua ikastera, bai auki ditu dela aukera desberdinak eta bueno, aukera batek bestia ekarri doztala, ez? Nik uste dut bai izan dela pizkatxo bat nire prozesu holan. Gauza batzuk, nahiko ondo edo, bintzat ondo inezkero, egisa da. Hemen Euskal Herrixan gainera musikan gabiltzenok oso gutxi gara eta danok ezautzen gara. Ez orduan, bata bestiari esaten dutzana oso importante izaten da eta bueno, hori bai izan da igual nire prozesuan parte bat. Bilbide horretan ziar, lehenengo geldialdi zein jozu dagoeneko, Tenerifen urtarrilean Travelin Tahiti izeneko operan parte hartu zebelako, gainera etzan zuretako lan barritxa, ze bigarrena edo hirugarrena izan da, ez da, injosuna? Bai, kasu honetan izan da hirugarrena, ze aurten egin duguna Tenerifen izan da aurreko urteko 2024ko urtarrian inginen opera berdina berriz nolabait reponi du edo bigarren aldiz egin dugu. Aurrez, lehenengo aldiz egin genuen Donostia musika elkarteakin Donostin, Victoria Eugenian. Eta bai, bertan egin genuen bertsino klasiko bat, Travelin Tahiti opera da 1952 garren urtean Bernsteinek idatzitako opera bat, eta 2023ko azaroan egin genuen bertsino historiko bat, hori esan duten bezala Donostia musika entidadiakin, Donostiako Victoria Eugenian, eta horren arira, justo hilabete batzuk berandu hau, ukin hemen aukeria juteko Tenerifera, eta beste bertsino bat guztiz desberdina, ze operak daukana aberasgarritasun bat azkenean hori da, opera berdina modu oso desberdinetan erakusteko aukeria dagoela, egin ginen niretako bigarrena izan zen produkzio hori, eta urtean hirugarrena izan dela aurreko urteko berdina. Zelako esperientzia? Oso ona, ze destinua bakarri Tenerifera jutia neguan sekulako plazerra da, ez? Zemoten da apropos elegio dituzula, tokitxak. Ez da lehenengo adiz esaten duztena gainera. Hori suertia da, nik uste dut kostauko gatela berriz olako suertia eukitzia destinuekin. Baina esperientzia oso ona izan da, gainera teatro oso serioa da, oso arreta ona eskaintzen dutzue, oso baldintza onak, eta hango jendia benetan niretako oso jatorra izan da, oso ondo hartu naute, ze ni nintzen azkenean opera osatzen geben elenkotik kanpokoa zan bakarra ni nintzen, eta plazer bat izan da, eta esperientzia zoragarria. Eta oin, Sevilla, martxoan, Sevillan estreneko oso, Itrek Gobi izeneko opera, baina aurretik hilabete egongo zara bertan entxeatzen. Zelako izango da, ez? Prozesua, zelakoak izango dira entxeibak, zelakoa da, estreneko dan gero opera hori? Normalean, opera produkzioek eukitzen daben atzeko prozesu hori izaten da. 3-4 asteko ensaioak, operak berak dauzkan ensaio desberdinekin, ez? Hasieran egiten dira ensaioak estena zuzendarixekin bakarrik, pixkatxo bat estena eta mugimenduak lantzeko, gero juten da, estena horretara laguntzera pianista bat, gero egiten dira ensaioak orkestakin, eta kasu honetan guk ez ditugu hainbeste prozesu desberdinik izango, ze gure opera da, kamarako opera bada, opera txiki bada, 5 pertsonai bakarrik egongo garenok, pianista batekin bakarrik, hau da, kasu honetan ez da orkesta bat egongo. 1832ko opera bada, okerrez banago, eta Manuel García Espainiar konpositoriarena da. Orduan, ez da gaur egungo karteleretan ikusten den opera bat, nolabaitako helburutako bat da, ezagunak ez dian opera horrek bebaita nolabait ezagutarazti, eta kasu honetan Sevillako Teatro de la Maestrantzak euki dauen apustu bat izan da. Eta bebaita komentatzea dela proiektu gazte bat da, hau da, parte hartuko dugun abeslaritxok eta proiektuan gauzen artistok gazte proiektu baten barruan gare, orduan, bere gara izan proba batzuk egin behar izan genitxun, papel honek hautatu alizateko, eta ni apuntau nintzen ekainean, pasatu nintzun frogak, eta hautatua izan nintzen, beraz, kasu honetan, aukeria kotorra juteko gaitza. Hilabete, azkenean zenba funtzio izango diranerako?
opera honenak, Itrek gobinak bakarrikan bi funtzio. Hilabeteko entxeio bi funtziorako. Zaila dalako, lan asko dauelako. Nik uste dut danetik, ez? Zerotik hasiko dugun prozesu bat izango da, operak bere iraupen luzia dako, musika politia da, baina landu behar den gauza bada, eta nik uste dut bebaitza, oraindik ez dakiten arren, eta hori nolabait frogatu behar duten arren, nik uste dut bai daukala pixkatxo bat gazte formakuntzatik abiatutako proiektu badanez, nik uste dut teatrotik bertatik saiatuko direla guri nolabait erramintza desberdinak emuten, eta horregatik dagoen planifikazioa bebaitza dela horren luzia, ez? Eta gero Bilbo, eta gero Mallorca. Kasu honetan baina ez operakin lotuta, ez da? Hori da, gu daukogu aukeria, eta nire kasuan dakoten instrumentuakin bintzat gauza desberdinak itxeko, kasu honetan bi opera egin ditut, egingo ditut, eta gero Bilbon egingo duguna guztiz desberdina izango da, egingo ditugu Brahmsek idatzitako amodiozko kanta batzu dauzka, bi ziklo amodiozko kantuenak, bi pianistekin eta laukote bakarlariekin egiteko, eta hori egingo dugu musika zikloan. Ordan izango gara ahots laukote bat, kantatuko ditugunak gu bakarri kantuak, binaka, launaka, bi pianistez lagunduta, eta hori egingo dugu Bilboko ziklo honetan, musika zikloan. Eta gero Mallorca. Eta gero Mallorca, bertara jungo naizela, oraindik ezagutzen ez duten orkesta baten konpainiakin egitera, aste santu garaian oso tipikoak diren, Pasión según San Juan, Pasión según San Marcos, Bachek idatzita dauzkan oratorio handi horrek, ez? Kasu honetan egingo dugu Johannes Passion edo Pasión según San Juan, Bibliatik Joannen testuetan oinarritutako oratorio, Bachek idatzitako oratorio famatuari. Aitor, esan dugu agertoki pila bat zapalduko dituzula, baina bizitza erdi baina gehiago zoia zu agertoki gainean, izan be 2010an, Olentzeroanko izeneko horretan parte hartu zeben, ordutik ona ibilbide luzia auki dozu, hainbat proiektutan parte hartu dozu, lehenengo agertoki hortara igozan Aitor Garitanoari, ez? Edo arek, ze pentsauko eben, ez? Gaur egun auki dozun bidea danakin. Nik uste dut, ez bala sinistu ezingo, gonaino iritsiko nintzela, hori ez da inbesterako. Baina, zu, heldu zara? Nunbait jera bentzat heldu zara? Ni heldu naiz, azkenean, nire nolabait instintuak bideratu doztan lekutik, ez? Niri garai horretan deskubridu neben ensaioak eta estenatokisa eta publikoa eta pixkatxo bat kontestu horredanak eragiten zotzuna barnean, nolabait guztau bitxa izatzula, eta injotena bakarrik izan da, niri geixen guztau izan jaten bidetik jarraitzu, eta aia honezen lekura. Eta, Aitor, hau da, egin dozu, baina bestelako gauza batzuk baina, beti musikakin lotuta izan be, okerrezpan hauen, 3 abez batza zuzentzen dituzu, horretaz gain behazengo musika eskolan be irakaslia zara, eta hori dana gutxe balitz, musikenen, ahotsakin interpretazioko master bat zabitze egiten. Zure egunak zenbate ordu dako? Egisa esan, saiatzen naiz nahiko ondo gestionatzen dana, batzutan ez da erreza eta nik dana ondo ez dut iten, inork ez itzen ez dagoen bezala ez, baina saiatzen naiz alik eta onduen banatzen. Ez da erreza, masterrak adibidez ikasketak nik gradukoak 2024ko ekainean bukatu nintzun, eta erabaki neban masterreko ikasketak itea, musikenen bertan. Musikenen dagoen masterran planifikazioak laguntzen gaitu nolabait, dago diseinatuta modu batera, bebaita lan egiteko eta ikasteko edo kanpora juteko laguntzen gaitu. Orduan, alde horretatik ulerkorrak dira, gainera ikusitza musikatik bizitze eta musikako ogibidea oso zaila dela. Orduan, arazo larri bat ez dut suposatzen honen master bat ikastiak, ez? Nik uste dut, oneri bintzat ez dut suposatzen, planifikatzeko erreza dalako. Bestia, bai da pixkatxo bat zailagoa, baina esaten dutena, planifikau eskero, ondo antolatu eskero eta beti asko eskertzen duten gauza bat laguntza eduki eskero inguruan posible izaten da. Eta nik suertez posible izan dut. Etxeko egutegi isa zelerifikatu behar du, postitez josita, gaur hau, bestian bestia, holaxe. Dauzkat postit eta kalendarixuak gauza desberdinenak, etxean bat neria, beste batzuk gurasuekin eta etxekoekin konpartitzeko ordan bai. Bakutzapen jakiteko nunik dira, zabitzen zu, ez da? Efectivamente, bai. Eta Aitor, oneltzeko baina ibilbide luzia egin jozu batera eta bestera, gaur momentu honetan hemen gauz Bergarako Orfeoiak eta Orfeoi gaztiak entxatzen dauen lokalian, bertako zuzendari Xabi ezin zailako, esan dut, hor badau, ez da, nolabaik, bide kontziente bat gaur egun zauzen lekure heltzeko.
Bai, ni hori hasi nintzanean Olentzeran konpani eta leku honetan geratu nintzen aluzinau eta ez hor atzetik zauan munduaz eta koinzidiu zeban pixkatxo bat egoera danak ez, musikal horretan parte hartzeko aukera edukin ebala, bebaita Bergarako musika eskolako abez batzan hasi nintzela, garai horretan bertan bebaita Orfeoi Gaztean nenbilen Bergaran, etorkizunean zuzenduko gainera talde bat, lokal honetan ensaiatzen ginen gainera, Orfeoiak bebaita proiektu asko ineban garai horretan, orduan, hortik hasi izan dana, horko kontekstu eta momentu horretan, 2010, 2012 urtietan zihar, eta gaur egunera arte poliki-poliki. Poliki-poliki, eta bueno, esan dugu, 25 urte betetzeko dakotzula, 2025 honetan beteko dozula, bidea aurrera begirakoa. Ez da gizela irudikatzen dozun, ze adibidez ez, oin bi opera indituzu. Hori operatik ikusten duzu zure bidea, beste genero batzuk nahi xau izaten duzu? Nik uste dut gure kasuan oso zaila dela hori ziurtatzea, lehenengo eta behin mundu oso zaila delako, eta irtenbide aldetik oso ona izan behar zara, eta suerte handixa eta lan askoin beharra dau bebaitza, hortik bakarrik bizi ahal izateko. Nik uste dut gutxik daukela suertea bakarrik hortik bizitzeko beste opera munduan. Kantantien edo abeslarien munduan ez dago opera bakarrik, oso genero desberdinak dare, eta oso musika garai desberdinak dare, ez? Opera guk ezagutzen duguna gehien bat konzentratzen da romantizismo garaiko operatan, normalian guk karteletan ikusten ditugun operak, baina gero daukagu aintzinako musika, musika garaikidea bebaitza, orduan, edo Bilbon egingo dutena adibidez, Bilbon egingo duguna musika erromantikoa da, baina ganberako talde batekin egingo dugun, orduan, guk nire kasuan daukat suertea, nire ahotsan naturalidadeagatik bakarrik ez daukatela zertan errepertorio jakin bakar bat egin orain. Gero ikusi beharko dut etorkizunean bide batetik bakarrik noian edo bestetik. Momentuz, egokixena dana eta erosuena eta nire ahotzan dako eta niretako pertsonalki sanuena dana iten saiatuko naiz. Eta nik uste dut horrek eramaten dagoen bidetik, hori izango dela nire etorkizuna. Eta bukatzeko Aitor, aipatu dugu ezta, oindala 15 urte Olentzero hankon agertokire gozan, Aitor horretaz gogoratu gara. Zu pentsau, erreportaje bentzuten da bilela, momentu honetan, mundu honetan hasten da bilen gaztetxo batek ezta, abez batzen munduan, kantuan mundu honetan, ze aholku emungo zotzan? Nik nire kasuan, nire barrena eta nire instintua jarraitu duten bezala, beti konstientzia minimo batekin eta beti, esango dutena, laguntza askorekin, zen nik beti kontatu dut eta gustatu jata laguntza eukitzea aluan, aholkularixak, dakixen jendia laguntzeko, beti eskertu dut eukitzea jendia aluan esateko, Aitor, hemendik ondo zoia ez, edo hemendik zoia zain ondo. Eta aldi berian, iritzi desberdinak jasotzea, gomendatuko notzana pertsona horreiri izango zen, bere instinto hori jarraitzea eta jarraitzen daren bitxartean nahi dozuna egiten, bebaita laguntza eskatzia biharra daukan.